Nerea, kontaiguzu, nola sortu zen Gipuzkoako startup batek eta Mutua Madrileña bezalako enpresa historiko batek elkarrekin lan egituko aukera? Bueno, guztia bisita baten ondoren izan zen, ez? Ze izan ere proiektu bat pertsonalki ezagutzen duzunean bere baloreekin ba hor sortzen da txispa hori. Bueno, pues voy a seguir un poco en castellano para que mi compañera Teresa también. Bueno, gaztelaniaz jarraituko du Teresa nire kideak ulerna zan. Bueno, pues ¿por qué surge Ubicare, no? Zergatik sortu zen Ubicare? Gu misio gisa hasiera bertatik definitu genuen demokratizatu nahi genuela osasuna. Ikusten genuelako alde batetik gizartea gero eta zartuagoa zegoela eta sistema soziosanitarioak gero eta saturatuagoak zeudela. Beraz horregatik noren gana jo nahi dugu, zein dira gure helburua lehendabizi adineko pertsonak, mendekoak direnak eta beren etxeak bizi nahi dutenak, eta bilatu egiten dutenak bizkortasun bat, profesionaltasun bat, eta gainera bilatu egiten dutenak zerbitzu osoa, baita ere distribinanitzeko taldean bilatzen dute, beren burujabetasuna sustatuko duena, eta diagnostiko bat eta zaintza plan bizi bat izateko, egokitu dadin denbora guztian bere egoerara. Bestalde, enpresa eta kinan egiten dugu, aseguratzaileekin, erietxekin, beren datuekin hobetu nahi dituztenak automatikoa izan dadin, baita ere hipotesi eredua egon daitezen, datuen analitika aurreratua, pertsonalizatua haien zerbitzua, eta gainera tresna teknologikoak behar dituztenak horretarako. Gure balio proposamena ikusten duzuen bezala guk zerbitzu bat eskaintzen dugu etxeetan, badugu eredu propio bat guk sortutakoa, eta jadanik funtzionatzen ibili dena laburtean, eta gero erreferentzia seinale gisa dugu kalitate ziurtagiria, baina gainera osasun ziurtagiria dugu eta baita ere alderdi soziosanitarioa. Ze guk etxera eraman nahi dugu eredu integral bat. Bi munduak integratuko dituena eta etxean izango dena gainera. Ze helbururekin guk gaur egun ezagutzen dugun zaintza hori, zaintzailekin eskaintzen dugun hori osatu osatzeko beste osasun zerbitzu batzukin. Eta bizi kalitatea emango dionari, adineko pertsonari, etxean. Gure erronka beti izan da, ikustea nola eraman dezakegun eredu integral hau etxetara, baina beti eskuragarri egoteko moduan. Hau da, pertsona guztiek aukera izan dezaten zerbitzu honetaz gozatzeko. Ze azken batean, etxera, erizainak, psikologoak, hezkuntzas, ezitzaileak eramaten ditugu ere bai. Eta horretarako tresnak teknologiko propio bat garatu dugu. Nahiak deitu diogu nahia. Guretzat lankide bada, adimenduna, pentsatzen du eta bere barruan estandare onenak ditugu zaintza arloan munduan. Ze guk azterketa oso sakona egin dugu inguruan dauden ereduetan. Hobeto uler dezazuen profesionalek nahia pro dute, hori da alderdi profesionala, non hor diagnostikoak egin daitezkeen modu automatikoan, eta horrela zaintza plana modu automatikoan sortzen da, eta pertsonalizatzen uzten da. Eta hor modu automatikoan sortzen dira gainera aurrera eraman beharreko interbentzio guztiak. Guk jakin nahi duguna da, une oro, zer den egin dezakegun gauzarik onena. Nola egin behar dugun eta nork egin behar duen. Eta horrek ematen dizu tresna denbora guztian. Zergatik, pertsona batek esku hartzea egin behar duen bakoitzean, datua registratzen du eta nahia bere inteligentziarekin badaki urrengo urratsa hobea, zein den urrengo urrats hoberena. Bera, ziklo etengabea da, birak ematen ditu eta eguneratu egiten da etengabe. Guk urtero, adineko pertsona bakoitzarekin baloratzen dugun, hiru hilabetez, eta behar izan ezkero denbora gehiago ze eri espiritualizatzak egoten dira, erorketak eta bar. Baina ez dugu horretan gelditu nahi izan, gainera beste urrats batzuk eman ditugu. Norantz, tresna honetara hau erabilera profesionala duen tresna izateaz gainera, honek hau edozein familiak ere erabildezake, beraz horregatik ditu diogu honi ere nahia famili. Nola egin dugun? Inteligentzia tresnan txertatuta genuen ez gero, pasatu egin dugu hizkera humanoago batera.
kalekoa gora, mundu guztiak ulertzeko moduan. Beraz, diagnostikoa pixka bat errazagoa da, baina edozen pertsonak egin lezake. Datu batzuk sartuz gero, egiten dizkizun galdera batzu erantzunez. Eta datuak sartuz modu automatikoan, senideari esaten dio ze zaintza egin behar duen. Une horretan, senideak zerbait aldatu nahi badu, edo pertsonalizatu nahi baldin badu erabiltzailearen zerbitzuak, ba, egin dezake. Baina hor, badugu plan bat, non esaten dizun egunero zer egin behar duzun. Eta gainera harago doa, ze gainera, esateaz gainera zer egin behar duen, gainera bio tutorialeta sar daiteke, fitxategietan, baita ere batzuetan, marrazkietan, ikusteko zer egin behar den, edo nola egin behar den gauza bakoitzan. Beraz, ezagutzarik gabe, baina tutoretzarekin eginteko moduan. Beraz, autozaintza bultzatzen ari gara, irisgarriagoa izan dadin eta mundu guztiaren gana irits dadin. Eta amaitzeko, hauxe egin dugu. Bueno, jadani bagenuen inteligentzia hori, tresna hori, eta horren erabilera hori eramaten ari gara beste egoera batzuetara. Eta hemen adibide bat jarri nahi dizuet. Pandemia hasi zenean, ikusi genuen, etzegoela bat ere ezagutzarik gaixotasunaren inguruan. Beraz, nahia oso ona da datuak sartzen, datu horiek ulergarri bihurtzen eta oso modu errazean partekatzen konparagarriak diren ezkero. Beraz, egokitu egiten dugu tresna uzientzat eta beraz tresna hau berrogi ospitaletik gora erabili dituzte, gaixoen datuak sartu dituzte uzian zeudenak eta lortu dugu 1200 erabiltzaile erreal erabiltzea. Eta horrela lortu dugu kohorte eta azterlan sakonena egitea COVID-aren inguruan eta hortik 5 artikulu atera ditugu, 5 artikulu zientifiko argitaratu egin direnak eta hola, horrela modu bizkorragoan jakinera izan dugu ze tratamendu erabili behar diren uzian emaitza hobeak lortzeko. Ze datu hau denbora errealean ematen zen. Hobeto ulertzeko sartzen zen mediku batek ikus zezakeen gainerako ospitaletako medikuen datuak ondorioak ateratzeko eta jakiteko zein zen onena. Eta zein da gure bide horria? Ba, horretarako dut nik Teresa hori azaltzeko. Eskarrik asko Nerea, bai, Mutua Madrid leinatik bilatzen ari ginen gure eskaintza indartzea osasun arloan. Eskaini nahi genituen prestazio eta zerbitzu berriak, osasun arlokoak, asistentzia arlokoak, eta gure ikuspegi estrategikotik, gure erabakia izan zen adin nagusikoetatik hastea. Hasieran esan duzun bezala, txinparta hori sortu zen Ubikerrekin batera lan egin genuenean eta han egon ginenean aurrez aurre. Eta ikusteko nola zen egunetik egunerako lana, nola integratzen zenuen zuen lan hori etxean, nola zen disziplina anitzeko taldea, eta egia esan Ubiker iruditu zitzaigun eduki genezakeen partnerrik onena. Gainera uste dugulako balio diferentzial bat eskaintzen duela zerbitzuan, etxean egiten den zerbitzuan. Eta profesional talde honi esker, eta software honi esker, nahiaren bitartez bermatu egiten da kalitatea. Eta guretzat, funtsezkoa da. Eta beraz, horregatik, ba, oso pozik gaude, abentura honi elkarrekin ekin diogulako, uste dugu etxean eskaini dezakegun zerbitzurik onena dela, kalitate onena duena, eta gainera uste dugu, hemendik aurrera, gainera gure babesarekin, ba, lortu ahal izango dugula elkarrekin aztea. Eta honekin jarraituz, azkenean ikusten dugu, modelu eredu eskalagarri badela. Gu hasi ginenean eta Ubikerrekin hasi ginenean udan eta baloratu egin genuen negozio Euskal Herrian oso oinarritutako negozio gisa adinekoen zaintzan etxean. Eta elkarrekin lanean ari gara ikusteko nola eredu hau guretzat arrakasta kasu bat den hau eta horrela frogatu da
nola eraman dezakegun beste segmentu batzuetara eta beste arlo batzuetara. Beraz, hain zuzen ere horregatik, babesa eskaintzen ari gara orain bere edapen geografikoan. Irailetik aurrera, Mutuaren laguntzarekin, Ubikerrek bulego bat iriki du Madrilen, eta helburua da negozio hori ona ekartzea Madrilera, eta horrela zerbitzua familia eta dineko guztiengana eramateko Madrilen, eta honek aurrera egin ala, ba, iritsaraziko dugu Espainiako familia guztietara. Ba, eskerrik asko, Teresa. Ba, hemen dugu amaitzeko datu batzuk ditugu, inpaktu datu batzuk. Espero dezagun ahondituz joango garela. Baina, bueno, bideon agertu dire pixka bat, zentzuk diren familia alkatuak, etxe akompainatuak, baina ze enplegu ere egon daitezken, Eiderrek ere hasierako aurkezpenan aipatu du. Zentzuk ze enplegu zuzen eta zeharkako sortzen dituen honek, 250 lagun. Eta gainera, gelditu nahi nuke pixka bat egindako kalkulo batean, ikusteko zenbat murrizten genituen bisitak zentro medikoetara, ze etxean zaintza gehiago dutenez gero, aurreztu egiten ditugu ere baliabide sanitarioak eri etxeetan, asko zeren garestiagoa direnak. Eta hor ditugu ere IGIG proiektua, baita argitalpen zientifikoak, eta baita ere prebentzioa arloko proiektu instituzionalak. Egiten ditugunak, mendekotasunera iritsi aurretik jakiteko, hauskortasun horretan nola atzeratu dezakegun mendekotasun aro edo garaiori. Eta onaino iritsi nez, eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko.